Autobus magikoak egindako amarauna. Beste edozein egun bezalako egun bat zen. Ea ba, aurrok! Afaria prest! Ze itxura duten maitea! Badi sorgin bat! Badu sorgin itxura bai. Zer egingo dute hoiek? Igarri egiten da gezurrezkoa dela. Niri Elidiak beldurrik emango. Nire ikerketen arabera, mantisarekin kontuz 1953an egin zuten. Bai, eta kritikoek zer esan zuten, atera intsektizida. Muski, hau da hau kanpo ekintza ederra, Baina ez da bat ere erreala. Zomorroak ez dira begiak estalita errapatzen. Gainera, 15 metroko marisorginik egon ere ez dago. Eta balego, harrapatu hoteliteke akabatu gabe. Zer duzu, Carlos? Ez zaizkizu intsektuak gustatzen? Ba, ez zaizkit gehiegi gustatzen, baina gutxien gustatzen zaizkidanak. Arma! Aizu, baina armak ez dira intsektuak. 8 izango dituzte, eta intsektuek 6 bakarrik. Begira, erakutsiko dizut. Harrapatu! Ikusten? Horp arma bat besterik ez da. Buah, zuri gustatzen zaizkizulako ez pentsa denoi gustatzen zaizkigunik. Carlos, ezerketzintuera beldurtzen uste. Zer da hori? Nire irudimena da, ala hori? Nork nahi ditu krispetak? Begira, marisorgin erraldoia itzuli da. Maitea, ez daukagu argizularik egiteko dirurik. Honezkero... Izugarria! Araneus generala hemen, harrapa dezagun zomorro kume hori. Prestatu esprai lanetarako. Su! Ez dio ezer egin. Ze bihotz gabeak. Izango daba marisorginak harrapatzeko modu hoberik. Ez dago modu hoberik, eta ez esan txorakeriarik. Ni film horretan banengo marisorgina harrapatu eta leku segururen batera eramango nuke. Harrapatu? Ora, ez dirudi plantxarra. Andereño, kanpo ekintza film honetara etortzea zela uste nuen. Baita izan ere. Segurtasun uala! Noragoaz, Andereño? Hurrengo! Geldialdia, pantalla zuri beltza. Honi esaten dio nik filmean sakontzea. Ne? Marisorgina zegoen kalea da hau. Eta zapiaren zati bat dago hemen. Film barruan gaude? Film barruan gaude. Araneus generala aurkitu behar dugu orduan. Nire filmgidaren arabera, komandantzia militarera jo behar genuke lehenik. Komandantzia militarrak izan ohi diren bezala, nirea nahikoa berezia da. Beno, pixka bat bakarrik. Nola nahi ere, marisorgina nire sudurpuntatik entzeko eta pikutara bidaltzeko lanen erdigunea da. Generala? Zena izan liteke, 6. sentimena. Emakume intuizio. Non zaude, generala? Non zaude, generala, lekuz aldatu dute. Ni kontrolean dago. Ezin dugu marisorgina hi. Ez zaite zain ezkorra izan. Harrapatu egingo dut. Zer gertatzen da? Aizue, zer da hori? Lasaitu, marisorgin. Badakit ez diozula inori minik eman nahi. Baute zeukan nahiko akipula hamburguesan. Oiene,
ne. Egin bazerbait, Phoebe? Bai, Phoebe, hasi harrapatzen. Baldauka inork 15 metroko ontzirik? Phoebe, zuk esan duzu bazenekiela Marisorgina nola harrapatu. Zomorro harrapatzaile profesionala behar dugu horretarako. Nik beti esan dudan lez? Ama naturan aurkituko dituzue gauzarik onenak. Oso ona hori. Non da ama? Ama! Autobusera! Sentitzen dut, Andrea, baina autobusa baitzera nator. Bai, jauna. Eta nola jartzen da hau martxan? Adimen militarrak baldu autobus honen berri. Zertarako da botoi hau? Nik nioke botoi horri sakatuko, generala. Eta botoi horri? Etet. Eta beste honi zer? Beno, Filmetik kanpora goaz! Harrapatu! Aiene, musketa autobusa filmean harrapatuta geratu dira. Ez dira harrapatutako bakarrak. Gu ere bai! Zer egingo dugu? Atera gaitzazu hemendik. Lika dago hau. Bekoari hauek ez daudelika. Baina gogorrak dira. Carlos, etorri laguntzera. Badakit zerena den sare hori, armi armarena. Andereño, harrapatzaile profesionala aurkitu beharrean geu erori gara trampan. Aizue, ikusi duzue Andereño non dagoen? hemen nago aurrak. Nire herrian trampa jartzailea atzemateko modurik onena, bere trampan harrapatuta geratzea da. Euli hori ere kontu zibiltzen ezpada trampan harrapatuta geratuko da. Ospa, Euli! Ez aldu basarea ikusten. Ez, sarera dator zuzenean. Hau, Euliak ez du sarea ikusi ere egin. Sarea ia ikusezina delako. Euliako bezuen gaur etxean geratu izan balitz. Arnold! Nora ote dago lotuta ari hau? Nik enioke horri tirako, kisa. Barmi arma! Hor barmi arma da izan ere. Abisuariari tira diozu eta faria prest duela abisatu. Trampa jartzailearen lehen amarrua. Ez zaitzatela ikusi ezpada bazkaria ongi itxatxi. Orduan, armi armak dira trampa jartzaile profesionalak? Ez dut armi arma jana izan nahi! Lagundu! Adi eustaile hau moztuko dut. Ez dakit nondik irten den armi arma hori. Ni txundituta utzi nau behintzat, alarma eta guzti du amaraunean. Baina sarekoari batzuk ez dira likatsuak. Armi arma bera trampan harrapatuta gera ez dadin. Nire lagun trampa jartzaile Jean-Paul Labirintek esaten zuen lez, ondoen zagregatzen dakien armi armarentzat mokauniko xoenak. Generala ari zaizue hizketan. Nolabaiteko autobus magiko batean nago. Sekretu goreneko guneranzko bidean. Prestatu zanpaketa lanerako. Aizue, filmera itzuli behar dugu muski salbatzera. Zertan ari da? Botoi horrekin barrura itzuliko gara. Sakatu! Zer behar dut zomorro puska hori atzemateko? Beita, Zergatik dio beita? Zenolako beita zari da? Marisorgin beita! Musi! Zer da hori? Zangoa besterik ez da. Zangoa besterik ez? Godzilla besterik ez esatea bezala da hori. Ene, zango horrek ez du aukerarik izan. Armi arma ezkutua da hori, eta beste trampa teknika bat dauka. Begira! Tramparen bat dago horre eskutatuta. Eta behar bada horren egileak horregatik izango du izena trampa armi arma. Badakit, trampa armi arma hor barruan eskutatzen da gauza gozoren bat hurbiltzeko zain. Gero atea ireki eta harrapatu. Carlos!
Nire ikerketen arabera, metro bakoitzeko armi-arma batako gutxi gora bera. Hau da armi-arma piloa, leku guztietan daude! Bai, Arnold, trampa jartzaileak dirata. Dauden onenak izan ere. Kakalardo bat! Kontuz, armi-arma! Armi-armak ez dio sartzen utziko. Nik ere nioke utziko. Korri! Juhu! Ona, azkar, ez dago inor! Hau eskutaleku polit eta segurua. Hala da, trampa jartzailearen bigarren amarrua. Ies egiten eta eskutatzen dakien trampa jartzaileak beste egun batean izatuko du. Garbitena. Kaixo, beita den da? Zer jaten du 15 metroko marizorginak? Aha. Nahi duen guztia, Txantxetako gogoa du honek. Muski! Filmera itzuli behar dugu! Goazen! Autobusa harrapatu behar dugu! Eta muskerra salbatu. Jopa! Aingele, hau da esperientziako zatxu hau! Hau paurrak! Hauek limak! Agurtu ezazue dinopis armi-arma, arrapatzaile ez diner. Ez da janaria trampara etortzeko zain egoten, trampa eramaten du janarira. Begira, fontzera konbidatuta nago. Afaria zeuzarela esan nahiko duzu. Guk eragozterik badugu ez! Eizu, dinopis! Askatu kizkurne andereñoa! Eskerrik asko! Tira, hurrengo batean aztertu beharko dugu harrapatzaileak harrapakila nola jaten duen. Ara, zer daukagun hemen? Muskerra. Edo beto esan da, marizorgin beita. Ez dakit zerrekin. Ai, ama, ara neusek muski harrapatu du. Horra itzuli behar dugu generala harrapatzera. Prestatu armi-arma lanetarako. Muski, sakatu botoiari. Hori segitera noa, txoriak harrapatzera. Zer zen hori? Zuek berriro? Non da nire beita? Lasai, Muski, sarea egiten ari naiz eta generala harrapatuko dut. Aha! Hor non dagoen. Itxaron, bukatzen ari naiz. Kakozarra. Ni banoa txikiak. Gauza asko egin behar ditut. Marizorginak elikatu eta... Etzazu, Muski, eraman! Itzuli! Oi! Amarauna egitea ematen duena baino zailagoa da. Eraman nazazu parkera. Ziztuan, Muski! Marizorgina baino lehenago iritsi behar dugu parkera. Ez atxekabetu, Fibi. Armi-arma erraldoia izan behar litzateke generala harrapatzeko. Bai! Genioa zara, Arnold. Ez da ala, andereño? Ideia horrek badu oinarririk bai. Baina, txantxetan ari nintzen eta... Autobusa, egin egitekoa. Txantxetan ari nintzela! Zortzi izango? Prest! Seda euntzaileak? Prest! Lotu alak! Oraintxe hasten da harrapaketa.
Marisorgin hori hiltzailea da, mutiko. Oso arriskutsua esango nuke. Marisorgin arriskutsua. Latinez dela uste. Parkera! Badator! Ongirten du! Ez pentsa! Generala etzegoen autoan! Beno, baina zerbait ikasi dugu, ezta? Pizza berean perretxikoak eta antxoak ez direla eskatu behar. Carlos! Ikasi duguna da, lurrean eizatzeko lurreko trampak erabili behar direla. Gure harrapakina ordea, ez zegoen lurrean. Nire irudimena da, ala generala dago hor goian. Eta muski! Airean eizatzeko aireko trampa erabili behar. Armiarma sarea! Prestatu armiarma autobus lanetarako. Airera euntzaileak! Nire lehengo eskolan autobusek ez zuten amaraunik egiten. Nik nahazten ari naiz. Ez dago nahazteko astirik, prest egon behar dugu generala datorrenerako. Hasi erradioak egiten. Bene! Eutxigodor! Eundu sarea! Hor non dagoen. Ikusi zen musker freskoa. Bizkorrantereño, onantz dator! Euntzaileak pizten! Gai itxaskorrerako prestatzen! Amarauna bukatuta ia! Garaionean gainera! Generala dator! Kanpora mendik! Ikusi muskerra. Hartu ba, doan data. Arraioa, amarauna alda hori. Oi! Ez zenuketen nire lekuan egon nahiko, aurrak? Nik ere ezpa! Ai, ama! Generala iesi doa berriro! Ahaztu generala! Muski salbatu behar badugu, Marisorgina harrapatu behar dugu! Baina Marisorgina handiegia da tramparako. Eta ez gara amaraunera etorri arte zain egongo? Norbait dago dinarekin, norbait da dinopisekin. Badakit! Trampa Marisorginaren gana eraman, prestatu harrapatzaile lanetarako! Ulertu duela dirudi. Zomorrori harrapatu behar dut. Ekingo dudan azken gauza baldin bada ere. Ezi ez egin txikitxo. Ongi etorri azken helburu berrira, muskitxo. Igo beldurrik gabe doaneko muskerraren bila. Bizkorri bili, segituan amaituko dirata. Muskerrosoa zuretzat handikote. Ez da ikusteko atsegina izango. Zer? Ez! Orain! Harrapatu dugu! Zeta gehiago, Marisorgina harrapatutzat eman dezagun honen bestez. Zuek zoazte muskiren bila, gu generalaz arduratuko gara. Lasai, muski, lasai, hori da. Geldi! Itzuli dazue beita oraintxe bertan, agindua da. Ez, generala, muski gutarra da. Emaida zuen nirea da! Baina hori zuretzat, nahi baduzu. Bazenekiten hau gertatuko zela, Beste amaiera zoriontsu bat, zorionak aurrak. Aurrera, muski!
Orain salbu zaude, laguntxo, baina ez gehiago erraldoitu, ulertzen? Bukatu dugu hemengo lana, joan gaitezke etxera. Aizue, kanpoekintzarik onenetakoa izan da hau, Orduan armiarmek ez dizute dagoeneko nazkarik ematen, ez da? Ez, itzela da eurak babesian daudela rapakina nola rapatzen duten, asko gustatu zait. Nire aitonaren anaia araknidok esaten zuen, lez? Ez dago armiarmak bezalakorik jakin beharten guztia ikasteko. Autobus magikoa, mesedez? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa, mesedez? Erantzun autobus magikoa? Autobus magikoa, ekoizlea naiz. Egiazkoak dira filmeko zomorro erraldoiak? Egiazkoak dira, baina ez dira erraldoiak. Film magia handitzen dira. Tamaina normaleko zomorroak jostailuzko herrin iminoetan jarrita eta hurbiletik filmatuta. Beste galderarik? Nik baditut galderak. Zuk? Agenteak esan zidan armiarmez izango zela filma. Armiarmez bakarrik eta 3 bakarrik atera dira. Bai, orb, trampa eta dinopis armiarmetara mugatu gara, haien trampek historioan garrantzia zutelako. Ongi da, baina 100.000 armiarma mota baino gehiago dago eta haiek eizatu eta trampak egiten dituzten 100 modu. Gainera, armiarma gehienek zeta egin arren, batzuek bakarrik egiten dituzte 10. Hori badakigu, eta ahal izan dugun gehien erakutsi dugu, zuri ere ahalik eta pantailarik gehien emanez. Eta nola bukatu da? Nola bukatu? Armiarmak intsektuak harrapatzen jaioak direla erakutsi nahi genuen. Bai, baina labur samar geratu zarete. Armiarmak beste intsektu batzuez elikatzen dira. Zer esan nahi du horrek? Jan egiten dituztela. Bai, jakina, armiarmek ere jan behar dute eta? Hala da, eta espezialistak dira zomorroen kontrolean. Eurek eragozten dute euli eta eltxo gehiegi egotea. Eta ba omen da beste armiarma bat, zomorroak lurringozo batez liluratu, eta beizainek bezala soka zarrapatzen dituena. Eta 10 egiteko orduak behar dira, eta zuek azkar egin dituzue. Denbora gehiago eman geniezaiekeen 10, baina zure papera moztu behar zen horretarako. Nire papera moztu behar? Orduan erabaki zuzen hartu zenuten. Oso saio polita izan da. Emaztea eta aurrei asko gustatzen zaie. Eta Ralfiren barrura sartu zaretenean. Oraindik hitz egiten dugu horretaz. Segi lan horretan. Txau. Hobe, uzten baduzu. Denborazko behar da horretarako.